bien bitartean, Galdakaoko udalari emongo deutzagu berbea. Datozela beraz oholtzaran, hemen daukauzan udalaren ordezkari guztiak. Udalbatza osoak aho batez onartutako adierazpenaren laburpena irakurriko dute orain. Aurrera. Itxasorentzako mikrofonak. Eskerrik asko, eta arrasti on guztioi. Euskararen nazioarteko eguna ospatzera etorri gara gaur. Badugulako zer ospatu, eta baita zer aldarrikatu. Hasteko, aipamen pozgarri bi egin ditut. Batetik, bihar bukatuko den Euskaraldia. Euskararen aldeko lan kolektiboaren eredu. Eskerrek emani dizkiet, Galdakaon Euskaraldian modu aktiboan parte hartu duten herritarrei. Batzordea osatu duten bolondresei, eta harigune, ahobizi, zein belarri prest izan direnei. Lan ederra, egin duzue Galdakaon, baina ez da bukatu. Jarrai dezagun hizkuntz ohiturak aldatzen. Eta bestetik, gaur omenduko dugun Kontxi Belandia. Euskararen aldeko lan eta konpromiso individualaren eredu. Lehen hitza beti, temati, edozein egoeratan eta edozeinen aurrean, euskaraz egiteko izandako ausardiagatik. Ohorea da bai lan kolektiboaren bidez eta bai konpromiso pertsonalaren bidez, gure hizkuntzari bultzada ematen dioten herritarrak ondoan izatea. Y también quiero saludar a toda esa gente que no entiende euskera o que lo están aprendiendo. Y hoy se encuentran entre nosotros y nosotras. Ongi etorri euskararen mundura. Bienvenidos y bienvenidas a ver el mundo desde la ventana del euskera. Hau esan da, badakizue udalak urtero adierazpen instituzionala ateratzen duela, eta aurten ere, hau batez onartu dugu, 14 konpromiso jasotzen dituen adierazpena. Hemen ditugu, EAJaren, EH Bilduren, Auzoaken, eta Podemosen ordezkariak, eta zinegotzi ez atxikia Miguel Ángel. Alderdi Sozialista eta Usansolo Herria ezin izan dira etorri, baina guztion artean adostu dugu adierazpena. Osorik, webgunean eskuratu dezakezue, eta orain bertan adierazten diren 4 ideia aipatu nahi ditut. Bat, euskara ere, pandemiaren ondorio latzak sufritzen ari da. Adibide bi. Hizkuntza eskubideak, 2., 3. edo 4. mailan geratu dira pandemia garaian. Ikastetxeak itxi zirenean, herritar batzuk euskaraz aritzeko espazio gabe geratu ziren. Euskararekin zuten kontaktu bakarra ikastetxean ematen zelako. Egoera honen aurrean, COVID-19 pandemiaren krisiak Galdakaon euskararen normalizazioan eragindako kalteak ebaluatu eta hori aurre egiteko kontingentzi plana egiteko konpromisoa hartu du udalak. 2. Herritarrak euskaraz bizitzeko dituen hizkuntza eskubideak bermatzeko bide orria zehaztu, finkatu eta garatzeko konpromisoa hartzen du udalak. Gogoratu dezagun legez, administrazioarekin zein hizkuntzatan aritu erabakitzea, herritarraren eskubidea dela, eta ez udalagierena edo udal ordezkariarena. 3. Kirola, aisialdia, merkataritza, lagunartea euskalduntzeko politikak abian jartzeko konpromisoa. Eta 4. Elkarlana sustatzea, udala eta herriko eragile eta elkarten artean. Zeren, herri euskalduna denon artean egingo dugu, edo ez dugu egingo. Eta amaitzeko, Kepa Urrutiko etxeak kopla batzuk bidali dizkigu, eta uste dut Jonek, doinoa jarriko dutzela hori,
Bai, uste zeuk jarriko zezule doinua. Hementeko. Vale. Baina, zuen kanteko duzu, ez nik hementeko mikrofonoa. Hori zutzako, zu kantatzeko daia. Denon artean kantoko, ez da? Zuzeneko kontuak. Asier, zuen esan, egunda Santi Mamineren doinuaz, ez da? Venga, Asierre belagutuko duzku, En fin, salida de burro dago, Bueno, dano kantako dugu orden. Zelan zan? Galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bateko, bialdu gura deutzuna, pandemian musukoa, euskararen zatzekoa, eta hain zuzen gure hizkuntzak, ahoan dauka txertoa, galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bateko, bialdu gura deutzuna, euskara da ondarea, zaintzea gure legea, eskutik bide egingo dugu, lortzeko eskubidea, galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bateko, bialdu gura deutzuna, kirolan mendita jolaz, edo terrazetan solaz, aizialdia zeuk aukeratu, baina egizu euskaraz, galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, ari, zoaz, mezu bateko, bialdu gura deutzuna, gehiago tanta gehiago, ta gehiago gazberbaro, gaurtik hasita urte osorako, nahiko beharra badago, galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bateko, bialdu gura deutzuna, gure kompromisoa, luzatzeko abezoa, ezen bakarka, alta bakara, eta batera itzazoa. Azkena! Galdakostar euskalduna, gaur euskararen eguna, herriko udala, mezu bateko, bialdu gura deutzuna. Hama zuen! Eskerrik asko, udaleko ordezkari guztiei. Eskerrik asko. Ez tozu askorik erabili, olaia mikrofonoa, Ikusi dintzut, Erarte. Bueno, urterik urte biztan da euskararen aldeko gero eta ekimen gehiago dagoela eta horrek asko pozten gaitu. Duela 2 urte euskararen erabileran ohiturak aldatzeko ariketa lantzen hasi ginen euskaraldiari esker eta aurten ere horretan dihardugu azken 14 egunetan ibili gara. Euskaraldiaren azken eguna dugu gaurkoa eta Belarriprest, Ahobizi eta Arigunetan nola moldatu diren jakin nahi dugu. Horretarako, Ahobizi, Belarriprest eta Arigune bana gonbidatu gura duguz oholtzara. Datozela beraz, Inigo Larrea Ahobizia, Zorionez Zarandona Belarripresta eta musika eskolako Arigunetariko bat, Maite Derlertxundi Unai Sánchez eta Enetz Gomez, hemen diatoz. Txalo bat eurentzat. Bueno, nogaz hasiko gara. Inigo, etorren aurrera. Distantzia mantendu behar dira, baina, bueno, egin batean, Bueno, Inigo, zuk Ahobizi rola aukeratu duzu. Ez dakit, oraindik ez da ariketa bamaitu, baina ez usteko atseginik hartu duzu,
lekuren batera igual euskeraz joan, da, aiba. Bueno, nik gehien bat Euskaldian bitartez, konturatu naiz, nik uste baino jende gehiagok Euskara ulertzen duela, eta Euskarakiko nahiko jarrera baikorra duela, eta zentzu horretan Euskaldiaren ekimena oso aberasgarria izan dela, uste dut, eta bueno, zentzu horretan nahiko ondo. Eta uste duzu, ariketa hau, aurtengoa, 15 egunekoa izan dena, urte osora edatzeko moduan zagozana, zeure buruan, edo estres larregi da? Bueno, nik neuke nahiko testuinguru euskalduna daukat, eta bai familiarekin, lagunekin edota lanean bai euskaraz aritzeko ez daukat inolako oztoporik, eta bai, argi daukat, nik ariketa hau alduan inean, eta ariketa gehien luzatuko dudala, eta hori. Hori da aktitude. Hori da. Zorione aurten ikusten dugu belarri prestarekin, baina aurrekoan izan zinen hau bizi. Bueno, aldaketa ez? Zer moduz? Ondo bai. Pandemiarekin ez gara ibili asko kaletik, tabernak itxita daudelez, nire lagun batek esaten duen moduan nik tabernak itxita dauden bitartean ez noa inora, badakizuzun hor, Eta hori, jantokian, lan egiten du jantoki baten, eta galdetzen didate, belarri presta gartina zela, eta esan diet, urten haua tapatuta daukagulako, eta horregatik. Erantzun bona da hori. Bueno, eta hortxe badaukago harigune bat, gogoratu hariguneak, bai taldetxoak dirala, ez dira norbanakoak, euskaraz lasai aritzeko guneak dira hariguneak, eta hortxe dauzkagu ordenean, Enetz, Unai eta Maiteder, artista hutsak hirurak, eta zuen kasuan, gaur gainera, Euskararen egunaz gain, Maiteder, eta orain, serio jarri barnaz, ez da, desgaitasuna duten pertsonen nazioarteko egunare bada, Nafarroan egunare, por txerto, baina desgaitasuna duten pertsonen eguna, ez dakit, Euskararen eguna, Joanak hasian aipatu du, ez dela oso normala izaten, edo seinale hona izaten, egun hori ospatu behar izatea. Zergaitik desgaitasunen eguna oraindik ere ospatu behar da, Maiteder? Zerraitik desgaitasunaren eguna ospatu behar, purtsu baten Euskararen eguna ospatu behar den moduan, hori pausuak, aurrera pausuak emateko, eta sendotzeko berdintasuna, eta inklusioa lantzeko, batez be gizarteak bere oztopoak kentzeko, ez harritan jartzen dugu, arazoak besteengan, baina agian arazoa gizartearena da, ez? Hainbat oztopo kendu daitezke gauzak errestu daikeguz pilo bat. Orduan horregatik ospatu behar dugu. Baina, gu ospatzen dugu modu alai batean, ez? Gaude hor gu musika eskolan ospatzen dugu, abesten dugu, eta hori, musikaren bidez, euskaldun izatearena eta euskara be lantzen dugu. Eta hori, den alkartu, apurtu baten max mix. Hori esateran nindoan, gainera, musika eskolan ere, Maximo musika eskolan, euskaraz aritzen zarie, euskaraz asotzen zuen, eta baita zuen arigunean ere. Baita. Nahi badakigu, euskaldun peto-petoa dela gainera, Unaitxu orain lotxatuta dago, normala, hainbeste itxusi hemen aurrean, normala. Enetzek zer dira. Enetzek zer dauka esateko, Enetz? Zer moduz musika eskolan, Enetz? Bien. Y también vivo Gadakao, sitio de primera vez. Dana ez esan, honek dana kontatu behar dago, non bizian eta. Zer ikasten duzu, zer jotzen duzu musika? Piano. Y también he tocado piano, he tocado despacito. ¿Despacito? Sí. ¡Ay, ya me ha ganado! ¡Chale, me va a tener entrega! Bueno, eskerrik asko da noi, Eskerrik asko eta txalo da nanentzak. Hortxe hau bizi, belarri prest, eta harigune baten, ordezkaritza, baina badakigu asko eta asko izan zariela. Euskaraldia bihar amaituko da, baina hau bizi, belarri prest izaten jarraitu behar dugu aurrerantzean ere, beraz, txalo handi bat. Hori da. Bueno, eta Euskararen herri honetan hau bizirik badago, horiek jarraian etorriko diranak dira.
Dana dela, bai aurreratu egingo dutzuet, orain danok kantatu dugunaren ostean, maila handia jarri dugula, Joana. Eta ez da gizelan moldatuko diran. Baina hori baino gura dugu jakin, ia zelan bizi izan daben, edo bizi daben Euskaraldia, ez dakitia ez usteko atseginik jaso aldaben zare, ariketa sozial honetan. En fin, euren ahotik entzungo duguz, baina entzun baino, igual kantatzen entzun gura duguz, berbetan baino. Datozela ba, eta plazerra eurek hemen izatea. Honintzan baitea eta Arkaitz, esti bai ez? Zorione mila esker, gaurri gotzearen gora, mezu hori entzun gabe, nik banera man denbora. Bihar binkeko titularretan, idatzita joango da, edo tabernak ireki edo gure euskara hilko da. Euskaraz goaz lanera, ta euskaraz tabernara, txapa paparrean jarri eta euskaraz plazara. Baina akaso zerbait gehiagoren beharrean dago euskara, mendetako erdaraldi hau inoz amaituko bada. Baina ez dakit ulertzen dauen honintza jenteak, sarri mingotzak direla euskaldunaren nekeak. Horrexegatik ezaztu inoz, ai euskaltzale maiteak, 375 egun dauzka urteak. Euskarak mundu bat dauka, anitza eta zabala, ta zabaldu egiten da, iztunak gehitzen joan ala. Beraz euskaraz egin behar da, euskaraldian bezala, gehiagorekin ta gehiagotan, ta urte guztian aldala. Gaurko egunean euskara izango dugula ardatz aipatu dugu, baina pertsona batengan jarri nahi dugu ere fokoa. Berak ere euskara ardatz eta erreminta zeukalako bere bizitzan. Herri honetan pertsona gutxi egongo da Kontxi Belandia ezagutzen ez duenik. Kontxi ahobizi amorratua izan da bere bizitza osoan, eta jakingo duzuenez apirilaren 27an itxialdiaren erdi-erdian harrapatu gintuen bere heriotzak. 80 urte zituen. Eta mundua guztia bizi legea badirudi ere, herriak hainbeste maite zuen herrikideari behar den bezalako agurra emanez izateak samina eta pena sortu zuen euskaltzaleen artean eta galdakoztarren artean. Eta gaur arantza hori kentzen saiatuko gara. Beraz, ezer baino lehen, Belandia Bikandi familiak utzitako argazkiz osatutako bideoa ikusiko dugu. Lehenengo Kontxiren bizitza gogoratzeko. Eta gero izango dugu aukera familia gazosa salditzoa izateko. Goazen ba, bideoa ikustera.
laguntzarrekin kantatzeko modu bat oman eguzkia hartzeko modu bat itxaroten jakiteko modu bat ukitzeko modu bat azalak irakurtzeko modu bat egoaizea usaitzeko modu bat autuan negar egiteko modu bat ez honen agian ez ederren agian zarregia txikiegia agian begiratzeko modu bat galderak egiteko modu bat eskutik heltzeko modu bat egiteko modu bat ez honen agian ez ederren agian zarregia txikiegia agian ez honen agian ez ederren agian zarregia txikiegia agian Oioi purdia, ez da? Bai. Ikusterakoan. Benetan be, gure amama. Danon amama zenbaitagarria zen. Zenbat besarkada eta zenbat irribarre eta besarkada zituan danontzako. Zenbat, gora Euskadi. Gora. Gogoratzen dauten gora Euskadi izan da, hala. Gogoratzen dut beti esate euskura. Hai, lastaranik, Franco garaian eta beti karniserien eta esaten eban, ai, ya tengo ganas de echar un gora Euskadi, Conche, pues ya lo has dicho. Ai, ya lo he dicho. En fin, zenbat gora Euskadi, zenbat pitxin, zenbat jupiren falta somatzen dugun honezkero. Eta jakin badaki zelan ez ba, zenidek be,
bere maitasunaren falta igartzen da bela dagoeneko. Baina modu berean badakit, eta badakigu, Amama Kontxik emondako indar eta alaitasun guztia ez dala ezean geratuko. Ziur hori ondo dakiela etxekoak. Eta oin etxekoi emon gura deutziegu berbea. Datozela bere alaba Miren eta Iloba, Ibon. Aurrera, txalo bero bat eurentzako. Mirentxu hartu, erdia merezi ozuela. Bueno, ezer baino lehen, bikote, zer izan dan amama, zure amama ofizialki, baina titulo hori zenbatek lapurtu dutzugun errespetu eta maitasun osoz, Ibon. Ez da etzer esan, emonda dau ez, berak hori guztetan jakon ez, maitasune banatutie eta hori da uste dut egin dauena beti ez, eta hori da ikaspena bebai, berangandik. Ez dakit inoz Miren kontuan izan dozuen edo hartu zarien Amama Kontxi zenbat jentek ezagutzen eban. Ez dakit jakin dozun edo kontziente izan zarien Kontxik daukala munduko Guinness errekor bat. Bai, ez dago munduan beste personarik, berak baino musu gehiago doan emon dauzenik. Ni behin harritu nintzen, hemen holtza honetan, 6 bertsolari zegozan, eta 6ak egin zioten bertso bana, berari. Eta ni nengoen hain, flipatzen, ez da, esan zelako gogorea. Eta, Orduan igual konturatu zinean, esan zen, ostras, konturatu ez, jakin, bai, dimentsioa, eta gero hilzanean erantzuna herrian hori oso polita izan zen, benetan. Badakit, zer badaukazuela prestatuta pentsatzen dut. Orduen uste dut joan eta ni sobran gauzala hemen. Mikrofonak gura badozu ez hartu, edo hortik lehidu, zuek gura badozu moduan. Hori ondo, hori arkaitzena da, edertu. Hori honi zara, mikroak sobran deko guz, Ez que, bai, eskue... Bueno. Ibon eta Miren egazin, txiko zaitu dago. Arrastion dan hori. Eskerrik asko, hau antolatzen ibilizarien guztioi. Asier aekako aipatu gure dut bereziki. Eskerrak nire ama bizirik egoala, hain ondo zaindu eta omendu duzuen hoi. Berbalagun, Galdako kantari eta bar. Momentu honetan, beragandik ikasi dodana, edo ikasi dodazen gauza batzuk aipatu gure dodaz. Guretzean beti ateak zabalik egon dira. Atea jotzen zuenak beti ondo etorria zan, eskekoak zein lagunak. Gure ama eskuzabala zan, zentzu orokorrean. Gauza barrien aurrean mentalitate zabala, eta ikasteko eta ulertzeko beti prest. Eskekoak, ezinduak, gaixotasun fisiko edo psikiko zeukatenak kariñoagaz tratatu zituen beti. Eta zarrak ere, bizitzako momentu baten guretzean egon ziren amama biak eta amak pazientziaz eta humorez zeraman. Presoak ere beti kontuan, eta familiei laguntza eskaintzen. Zaintzailei beti ondo esan. Euskera ez ekitenei animatu ikasten beti modu honean, maitasunez. Sukaldean, sukaldari fina, arraina mimatu, eta dana aprobetxatu behar da, ezin da ezer bota. Azerren aurrean, pase torero egiten zuen. Laster aiztu eta kito. Hau asko eskertu dut bizitzan, amorrua, gauza gorde eta barruan euki mineiten bueltaka. Emozio hori ez dago nire repertorioan eta bihotzez eskertzen dotzet. Frantzia berarentzat beti leku ona, salbazioa hemendik ieska joan zirenean. Beraz, frantsesak ere lagun beti.
Hortik bere elkartasuna errefusiatu guztientzat. Ezin ikusi telebistan paterak, eta hemen nire motivazioa frantsesa ikasteko, bere gerrako amabitzi eta itebitxigaz harremanak gutunez mantentzeko. Eta bukatzeko 3 gauza. Umorea. Txiste berdeak ere gustoko. Mojak konbentoan, kangrejoak apartetan, eta arra eta emea. Moja gazteak galdetzen deu. Zelan dakizu? Emeak bustanpean arrautzak dauzkatelako. Orduen gure kapilaua kangreja da. Bere esaldi bat gure dut aholkulez eskaini zuei. Bere bizitza filosofi sakona besteen iritziez esateban. Ezetuten deustienak badakien hor nazen, eta besteak niri zer ardura deuzte? Pentsaizue. Biziposa. Amak dino hemengo saltza hau oso bere gustukoa dala, eta bertsoak txalotzen dagoela, eta kanteu ingo deuela gugaz. Jupi. Bajatu leitike mikrofonoa holan. Salan ez. Biek buruzos? Bertsolariak egiten da behar? Ja, egonan zalan eskatzeko bertsolariari. Bueno, lehenango Jon Gori aiztuiako gauze bat, ez? Asko? Gora Euskadi askatuta. Hori. Beti. Bueno, aurki hartu dut, luze doalako, pixka bat, barkamena eskatuko txuet, ez neukan ekitaldean barkamena, edo barkamen moduko bat, ez nebalako ekitaldean dimentsioa guztiz ulertu, ez? Pentsa dutena, o irakurten noiena, intimoa da, igual, kapera txiki baten lehiduteko modukue, edo agian amamari susurlan esateko moduen, ez? Geintike, leikean, genduzan, leikeguz, daroadaz, daroaguz, einbaneu, gabiltza zenien, joaten noa, ostantzean, ostabere, gintzezanien, zintzezien, datorrenien, ahor, gurizingo dau, baleikio, txinkilintxonkolon, arrapaladan, arritxokorrak, apatza, txiri-txiri, galapaka, baleust, bageunke, untxu, bardinantzera, zabizenien, ernegeu, ginerrea, guardazola, initazie, afruntue, txirrinkolea, kutune, bazeunzta, katigetu, epebako, erduona, mamau, zarraparrak, mirrinek, eskupainue, errekadue, zentaiea, baleukio, izin zeintikean, altsoa, bihotza, pitike-pitike, lastana, pitxin, zargori, teau, teorite bestea. Amama Kontxi hilde, apirilean 27 hilzan, bere txien, bere oian, ama eta Jordi inguruen ebazala, aurreko bigebak txandaka, baten neu ta ama, ta urrunguen luta neu, egon gintzezan, ta aurrekuen anaie. Ta seguramentean, idazten duten berba bakotxa, bere musikeagaz, bere berba iteko moduegaz urbilduteko ingot. Raro izin jat beti, zentzazin hori esan gurot, neure euskerea beragandik ikasi izin baneuen moduen, edo nire euskerean gehien maite dotena lehenangoz bere ahotik entzun izin baneuen moduen, edo euskerea izitez bera izingo zan moduen. Igual nire ama dalako izango da. Igual moduen baten edo bestien beti egon gintzezalako maite mindute. Maite mindute, umeak maite minduten direzan moduen. Beti olgetan, txikitsuterik,
beti olgetan bata besteagaz. Kanutoak erretan hasi nintzanien be, eta aurreratxo hau ja, bere alboan erretan eusienean be, barrek hauten gintzezan bata besteagaz eta alkarrokaz. Lehengoan bera hil baino 3 egun lehen hau, luri esan neuntzan, nitzako amama, antxoa albardeuen usinen be sentiduten neuela, eta holan esan aben egiezalako, momentu baten zentzazio hori nebalako. Oingo egunetan moduen, oingo egunetan bere errekordua askotan iziten da ikututeana. Bera niri mantatxu beti minten, ez neinten otxitu, sofan etxunden hauela. Edo berangandik ikizi neban gorputxe igurditeko modue, edo bizi izan zan azkenengo asteatan zelan bezarka duten neban. Umetxu bet izingo bazan moduen, txoritxu, esatea urtetan jatan sarriten, zagutxu bebai. Bera guri, anaierita niri, sarriten esateoskun moduen. Bapatien edo derrepentean, konturetu barik, bera zan txoritxue, zagutxue. Bere alboan loeitea, hainbeste zaindudo txune zaindutea, bere alue garbitutea, ederra izinde, bera urrunduten zan artean, gu gehiago hurbilduten gintzezan. Ta hori opari beti zinde. Lugez, amaman bilustasune konpartidutea, zaindutea, kontxita, nirandratxu maitie, begirateagaz galdute, morfineagaz lazai, astiro despediduten joan gara. Politi zinde, tristea zan bitartien, ezen joatea be ederra izin leitike, eta bera hain eder ikusten neban, ezin nebala sinistu, zelan maitauleik egun pertsona bat hainbeste, agin barik, ie mugidu ezinik, begiradea galdute, eta hor dau maite dozun guztie ondino. Ezin dut ondino sinistu, bera ez dauela, gorputzez esan gure dut, ez dodala barriro ukutuko, ez dodala bera aurpegiko azal finetik eskue pasauko, mundiala zara bera otik ez dutela osta beren txungu. Hori izin zan, zuzendozten azkenengo esaldik larue, balantzaka egoela, aurrera eta atzera, zalako sofan, eta nik broman bat egin ostean, eta kariñoan bat egin ostean, ezaostan, mundiala zara, hauts zikutsuegaz, kosteute baina gozo. Beste askori ezatotxen moduen. Ezen, bera nigez, gozoa zan gehienetan, emate ban, normala baino gehiago ezetuten gendule batak bestea. Ez egoan esplikazioan beharrik, berak pentsatan ebanan inguruen, ez dut sekulelar jakin. Igual, berak bez neuk pentsetan euenan inguruen, baina hori ezan importantea. Egoteko modu ezan importantea, irrifarra, mozuek, kariñoa, lastana, espazio bardinean egotea. Batak besteari emoten geuntzen denporea. Berba iten dutenean, bera hor dau, nigez, hizkuntzan barrutik, pentsamenduen, estarrien, agoan eta doinuan bitartien, hitzetan pegeute. Berak esango leuke moduen, gora Euskadi askatuta. Gelditu eszenarioan. Eszenarioan. Kontxi bertsozale amorratua ere bazen, saio ibiltzen zen horietakoa. Euskal Herriko ia bertsolari guztiak ezagutzen zituen eta bertsolari guztiek ezagutzen zuten bera. Ez zen bertsolaririk izango, saioaren amaieran Amama Kontxiren musu bat jaso ez zuenik. Iritzi eta berba onak gordetzen zituen bertsolari guztientzat. Baina nola gogoratuko dute Amama Kontxi gure herriko amama maitatuena bertsolariek eurek? Jakin dezagun. Agur egiteko prest, alga gozondino, zure txikian handi, zinen horraikino. Euskera bizi modu, bertzoa pasino, zenbat bizi poseta,
zenbat ilusio. Euskera bizimodu, bertzoa pasino, zeo zer gaur behemen, zago zela dino. Ta etxera joaten bazan, Euskal Telebista, anere irri fartzu, humore eta txispa, eta kazetaria zanean despista, azkenean mezu bat independentista, eta kazetaria zanean despista, zu beti euskaltzale eta beti artista. Maitasuna zerion zure indarrari, guztia emon zeuntzan zeure hizkuntzari, lehen lerroan beti bertzoei adi, amaieran mozu bat bueno aldala bi, lehen lerroan beti bertzoei adi, jupi amama kontxi, ta gora Euskadi. Ainandre txikia ta hainbeste maitasun, bertso saiorik zaio ta egunez egun, ezinaztu nor zendun, baita bide lagun, lopategi entzuten zaudetenak txukun. Ezinaztu nor zendun, baita bide lagun, musu haundi bat, kontxi eta azun. Gaur udalaren eta herri osoaren izenean, amama Kontxi omentzen ari gara, eta Kontxik, parkatu, nitzako, apur bat ekitaldi gogorra dalako. Eta Kontxik fizikoki gure artean daukan ordezkaririk onena hemen dugun bikotea da. Horregaitik, Kontxiri ziur itzel gustautuko jakon lore batzuk oparitu gura deutzu eguz, esan bezala udalaren eta herri osoaren izenean. Pentsetagot, ez dutzu guzapia, norkemon be badaukagu, bai, norkemon badaukagu, beraz, datozela beraz, Unai eta Enetz eta Unai, ez dakit Maite Aderrek behatorri gure dagoen, bai, badator Unai be, bai. Hemen datoz, ze pozik egon gozan Amama Kontxi. Enetz badago prest. Hortxe ba, Unaitxu. Hortxe ba, Unai, eurei emon. Nik ez dut lorarik merezita. Hortxe ba, Galdakaoren izenean. Unai, eskerrik asko Unai eta Enetz, eskerrik asko. Txapeldunak zarie. Eta... Eneko, hor da, bueno, Eneko hori be txalo bero bat, ez da gertu gedigo. Beste hilo bat. Eta pitin bet alboratuten basarie, bikote, ez dakit ikusi dozuen, baina hortxe daukaguz. Bai, gure herriak Kontxi asko maito ez zuela esan dugu beti, eta horren erakusle da gaurko omenaldia herriko elkartek egindako ekarpenez osatuta dagoela. Hainbat alderekin izan zuen lotura zuzena, batez ere euskara eta euskal kulturarekin erlazionatuta zeudenekin, eta gaurkoan holtza gainean, behetik begira, bertan egon nahi izan dute hainbat elkartetako ordezkarik Kontxik emandako maitasun hori bueltan emateko. Euretariko bat da Andramari dantza taldea, eta behin etxekoek lorak eskuetan dituztela, zerroberik omenaldi honekin jarraitzeko, beraien agurra ikustea baino. Txalo bat Andramari taldeari.
Kontxi, herri osoak ezagutzen ebala aipatu dugun, baina herritik kanpo be, pasan, ezaguna eta zozertxoa aipatu dugun, behin baino gehiagotan ikusi dugu prentzan. Euskal Telebistan be, gogoratzen dut hainbatean, oso ezaguna egin zen gainera, bere etxetik Euskal Herria zuzenean programan, orduan euskitzek antolatzen edo orkestere ban horretan be, ze ezaguna izan zen Arkaitzek zeharka aipatu dagoen moduan. Baina ezaguna izan zen, eta ia nok esan lehken hemen, komiki baten agertu dala bera. Mama Kontxia izan ezaguna, komiki baten, hortxe. Ikusi oso ezagun magia dudan, aipatuta. Hortxe agertu zen, Xabi Paiak, Patxi Gallego ilustratzailearen eskuegaz egindako nork komiki batean. Eta hor ikusten dozuena, hor Amama Kontxi gainera, zelan da, eroaten eban, hori oso tipikoa esan, ez da? Hori urdin, hori galako, soineko hori, eta ondoan dagoena, ez dakit ezagutzen dozuan, ze bertsolari izan laiken. Bai, gaur hemendeko egun bat. Klaro, txerpaztan da. Komiki horretan, nork komikian, hainbat bertsolari agertzen dira, bertsozale bat, Jessica Fletxeberria, izen horregaz, ezagutu eban, familiaren baimenagaz eta dana, zuekaz kontaktuan jarri den zan Xabi Paia bera, eta nork komiki egin eban Amama Kontxi bertan agertzen zala. Bertsolari pila bat agertzen dira komiki horretan, de hecho, Galdakoko bertsozale handiena agertzen da, baina bertsolarire, Galdakoko bertsolarik ezagunena, ez. Arkaitzetan nintzen, etorri mesazela. Claro, hemen programa bat daukagurako. Orduan, Galdakaoko bertso eskolak esan duzku mesedez, Jon eta Joana. Galdetu itxezu, arkaitzeri, orduen gaia jarriko dutzuegu, bertsotan moduan, nork komikietan Amama Kontxi agertzen da. Baita, onintza, be? Arkaitz, zuzara hemen agertzen ez den bakarra. Nork komikia dau, nori edo nor urrungo komikietan agertzeko zer egin behar duzu. Hortxe ba, zuentzako gaia. Bigarrena badago ezpanabil txarto, ia zatera zuten ta Durangorako, han jongo agertzen azaltu eta guapo, onena beti izten da azkenerako. Lehenengoan ezagoz eta ze desgrazi, egileak etzeban asko irabazi, nori egin erpeka, nori egin grazi, bertso eskolan ezin da guztia ikasi. Onintza lehenengoan agertzen da ara, abaniko ta guzti zelako ikara. Baina ugaldetu gabe zindeutzut laga, bigarren liburuan agertzen alzara. Bigarrenean antza zu bazago zenez, gauza ondanak antxe gordeta eida aukez, baina gu famarekin nekatu ginenez, amamak eta biok esan gendunez. Kontxi ezaguna zan Euskal Herri osotik, eta nik sekretu bat berea badakit. Egaina dibortziatu egin zan
zergatik, amamak utzi zion Karminaren gatik. Karmina ondino be matrailean dauka, mila mozu emonda jupi eta aupa, baina ni egoerak oso arrona auka, Kontxiren albotsuan inmortalizauta. Familiko entzako haze panorama, dana banatu behar orain erdi bana, kontu zerentzia gazaiama aiama, ze amama kontxizan guztion amama. Nora joan diren oin arkaitzen pausuak, erentzia kontuak hain dira faltzuak, baina oitzi banaketak eta esfortzuak, nahiko erentzi dira Kontxiren mozuak. Ez dakindik egia da, bigarren horretan arkaitza gertzen zanik, Gabon, aretxe, txarto itxina, Beno, naiz eta Urtzaro eta Gaztaro latza bizi behar izan zuen. Kontxi irribarretxu gogoratuko dugu eta argazki guztietan horrela ikusi dugu. Horrela gogoratu nahi dugu gure memorian. Eta memoria historikoa zaintzea arduratzen den Galdako gogorataldearekin ere harreman istua zeukan. Kontxi eta Kontxiren belaunaldikoen ahotik jasotako makina bat testigantza gordetzen ditu talde honek, eta gaurkoan nola ez, gurekin ere egon nahi izan dute. Datorrela taldearen ordezkaria, Nagore Ferreira Zamaioa mesedez, berak badu zer kontatu eta zer erakutsi denoi. Berarekin utziko zaituzte. Galdako gogorak hasikeratik izan eban Kontxi alboan. Lehenengo momentutik. Gehitu gointzon bakotxean, beti egoan prest. Prest berbe egiteko, prest parte hartuteko, beti eskuzabal eta beti emoteko prest. Naiz eta guk Galdako gogorak bere umezaroko eta gaztaroko bizipen gogor eta gordinak gogoratu erasoten eutzaguzan. Eta aran dabe, ez genduan egundo ez eskori jaso. Eta hori eskertzekoa da benetan be. Makinatxu bat gauza kontatu euskuzan Kontxik urteetan. Gerrea beraz lan bizi izan eban, Frantziara 3 urterako joan beharra, hango familiagaz bizandakoak, etxera bueltau eta ze bari topetea, kriada ibilitako sasoia, hainbat eta hainbat kontu. Eta gogorrenak be, horrek be, beti irriparria Espainetan eukala kontatu euskuzan. Baina gure informatzaile kutxunetako izatez aparte, Galdako gogorak memoriaren astean antolatutako berbaldi eta erakusketa dandanetara etorri jakun. Eta beti lehenengo hilaran, beti parte hartuteko prest, galderak eginez, iruzkinak eginez. Eta orain urte bi barriz, emakume eta memoria historikoa izan genduzen aztergai gure memoriaren astean. Eta entzule eta informatzaile izatetik, islari eta protagonista izatera, pasauzan arrasti horretan. Amaieran ikusiko duguz egun horretako irudiak eta sarritan kantetan eban kantatxu polit bat bebai. Aprilean joan jakun Kontxi eta orain dino ezin sinistuta gagoz. Edozein momentutan kalean beragaz topo egingo dugulakoan. Alai eta umoretsu, beti prest, beti lehenengo lerroan. Alantzik gogoratuko dau Galdako gogorak Kontxi. Eta beti kantari, beti jufi esanez. Alandase, Galdako gogoraren izenean, Kontxi Belandia lekue gure memoriaren jagole finari agur. Eta hementxe, prestau dugun bideo laburtsua. Eskerrik asko.
vamos a curar a los milicianos que en el frente están. Viva la República, viva nuestra fe, Gora Euskadi libre, UHP. Memoriaren bideak oinbe, nahikoa argi esteko, gauza gehiegi daukielako, batzuek eskutatzeko. Berbetako prest jente gehiago, euko bagendu hobeto, gure gorputzek gorde dabena, argitara emoteko. Denbora nondik ataten eban, danetara jagateko, gogoran ere bere alea, itxi euskula ederto. Kontxik guztia parkatzen eban, ezerrezeuko nahazteko, nondik gatozen jakin behar da, nora guazen jakiteko. Kontxik ez eutzan bere bizitza, inozukatu inori, irribarretzu baekianta, zer kontatu eta nori. Eta misino garrantzitsua, itxia deusku askori, noiz baiteraiki beharko dugu, bere republika hori. Gerra garaian gizonak beti frentean ara honantza, emakumentzat baina etxean horren panorama baltza. Jaso dagigun egia esan, izengo dalako gatsa, berandu izen aurretik behintzat, emakumen testigantza. Eskerrik asko Nagoreta bertsolariak. Euskaltzale amorratua genuen Kontxi, eta euskara irakasteaz eta Euskal Herrian zabaltzeaz arduratzen den AEKak eta berbalagunek ere leku handia zuten bere bizitzean. Bai, korrika, ze galdakostar euskaldunek ez da gogoratzen Amama Kontxi izkina baten, danak animatzen bere petogaz jantzita, 2 urterik behin hortxe desiatzen egoten zen, korrika galdakotik nos pasatu. Eta berbalagunen be, esan 2 urteroko kontua edo konpromiso izaten Kontxirena. Astero, berbalagunen itzorduan hortxe goten zen edozein tabernatan, edozein lokaletan praktikatzeko eta euskara praktikarazteko beti prest. Aipatu dugu korrikea, aipatu dugu berbalagun ekimena, horren ganean euretako batzuk, bik bereziki asko, dakie horien antolatzaile diralako beraz, ez dakiz zer izango dozkuen eure kontatzeko, baina taula gainera gonbidatu gura duguz, Janire Gaina eta Asier Martin Galdakaoko AEK eta berbalaguneko arduradunak. Hemen datoz, aurrera! Asier, akordetan zara beragaz, ezta? No se zetu zendunzuk?
Nik kuriosoa da, baina Amama Kontxigaz harreman estu ikuin nuen batez ere berbalagunen, Jonek esan duen bezala astero egiten duguzan topaketa hoietan, baina kuriosoa da, ze nik ezagutu nauen Amama Kontxi ondino elkar ezagutu barek 16. korrikan. Eta gerora konturatu nintzen. Akorretanaz, bere etxe ondoti pasatu nintzela, urtero bezala ikurriña bategaz, eta ezagutzen ez nuen andra bate urbildu jatan, eta ezagutzen, karri Mosudi, eta gora Euskadi! Eta zen, ostea! Eta hori akordean dekot, eta gerora ezagutu nauen, eta zen, hori Kontxi izan behar zan. Eta holantzi ezagutu nauen ni Kontxi, 16. korrik hartan. 16., 17., 18., eta lehenengo korrikaietan bebai, eta bitu, lekukoa dekot. Bere zenbaki edarot. Niretzako hori bat momentu honetan berea eroatea hemen. 3. korrikan eroandako dorsala da, eta honegaz ibilten zan, korrika guztietan ataten zauen hau berau. Eta ze harro. Harro? Honek esan dabe modure, jupili horra animetan bastarretik, bai. Akorden azon dino, 18. korrikan aurkezpena ingendun otsailean, hotza, usurbilen ingendun aurkezpena, eta bera gugaz etorri zan, egun pasa, egun osoa etorri zan, eta zuke kotxe erosen duen, ez da? Bai, ganera kotxearan nendun autobusean joategoan nintzen, bai, kotxearan nendun bera ekartearren, badazpada, kantzetan bada, edo, da zein zauen, neu kotxean bakarri bueltau, da beran lotu zan, txosnatan. Hori beridikoa, nigaz geratu zen txosnatan, otsaian, gauerdian, eta zen baina, eta zelako biziposa eta zelako animo eukan. Bai. Urrengo korrikan be, 19. korrikan Urepelera etorri zan, autobusean apuntatu zan, bera ibili zan kantuke, autobuseko guztiek animetan, eta ara bajatu, eta Benafarroko euskera, Zubereko euskera bestiagaz, honegaz da, danak azarregletan zan eta haitu. Ez euken problemarik hizkuntzeka, euskalkiekaz, ez elango problemari, pez. Ganera, musikanon, Amama han. Eta musikari batzukaz alkartu zan, hango iparraldeko musikari batzukaz, eta pasa zauen, arratzalde oso kantuke, eta eurekaz berbaldi luzetan, akordetan azba. Bai, eta horrek erakusten dau, gogoa eta borondate dagoenean, hizkuntza eta euskalkia ez dela oztopo, eta hain zuzen ere hori egiten zauen, astero bere berbalaguneko topaketetan. Berak bere altxorri preziatuna euskara emote hotzen ezekien ari, eta batzuk batuaz, beste batzuk bizkairaz, bai, baina denak arreglatzen ziren, eta elkar ulertzen zeurien. Bai, berbalagunen aportazio handi egin deu. Bera sana emotea, maitasunez bere euskera emotea eta hor konpartidutea gauze handi esan hori. Da, jaietan be bai, berbalaguneko jaietan be, danatan egoten zanan. Zegoan, txarren egon dabe, ara joten zan, bardin zan, baten bat okiten zauen, nor lagundu. Eta ze ondo pasatzen zauen, kantuan, eta jantzan, eta jolasean, eta hori da azken finean euskara gazin behar duguna gozatu hauan, eta gozatu ondokoagaz, eta emotea elkarri. Hori baita euskarari inaiakon gauzarik politena. Bai, da bueno, azken korrika klika izan da, berak klika egin dauia, eta itxidozku dekon honena, maitasuna, euskera, ez da. Eta ameti mozu handi bat, aek eta berbalagunen partez, dago zauzen lekuan zauzela, jaso berbalagun eta ekide guztion izenean, mozu handi bat eta eskerrik asko emondako guztiagatik. Musu bat. Aho biziak belarri prestak, Galdakoko kaletan bil, Euskaldun zarrak, Euskaldun berri, inorrez dadila isil. Eta aikontxi bizirik dago,
gure barruan ez da hil, euskaltegi bat zeruan ere, montatu eidau tranquil, tranquil, imaginatu jainkoa berabe, lehenengo urratxean dabil, lehenengo urratxean dabil. Euskaraldiak alduntzen dau, Euskaldunaren jarduna, baina amaitzen danean bardin, ein daigun behar doguna. Euskara gure lehen hizkuntza, ta ez bakarrik kutxuna, bidean josi beharko dugu, Euskal Herri euskalduna, ez daiten gugaz amaitu kontxik, pasiño zemon euskuna, pasiño zemon euskuna. Eskerrik asko Arkaitz eta Onintzari, ez dugu barriro entzungo. Eskerrik asko zuei, txalo gau, zuentzako. Eskerrik asko gure amamaren bihotza inbeste postearren. Eta ekitaldiari amaiera emateko Kontxiren bizitzan garrantzi handia zeukan beste talde bat, beste lekuko bat gonbidatuko dugu holtza gainera. Galdako kantariko lagunak, hilabetearen 3. barikuan geratzen dira abesteko eta hitzordu horretan beti ere bera. Bertso saioetan bezala, Asunen besotik helduta joaten zan amama Kontxi gehienetan Asunen besotik. Eta zer diran gauzak, biak joan jakuz urte berean. Irailean eskaini geuntzon omenaldia Asuni eta egun hartan bezala, penaren gainetik pertsona bi hauek ezagutu izanak ematen deuskun postasuna nagusitu behar da gaur hemen. Beraz, postasun hori apur bat helarazteko Asuni itzel guztauko jakon moduan eta gure amamaria nite kuento, Galdakaoko kantariren ordezkari, etxeko beste saltzero bat. Josi Sierrak kontatuko deusku, ze harreman eukon taldean, eta prestatu hotxak, imaginatzen dut, Josik pasterrak nahaztu egingo deuskuzala eta kantuan jarriko deuskula. Baina gainera gaur ez dator bakarrik, Miñat Armentia musikaria gazbe lagun datorlako. Hemen datoz, erduena, ikote. Beñat kokatzen da bitartean. Agian hitz batzuk, Josi, jakiteko pixka bat nola gogoratzen dituzun Asun eta Kontxi kantuan zuekin barikuetan? Animatuta, beti animatuta eta beti lehengoak. Eta inkluso egun batzuk lehenago, edo asteren bat lehenago, bariko honetan ez dugu kantatuko ala, etzera deitu, edo mobilera, eta ez, urrengo astean da 3. eta, bale. Nik uste dut hori biak besotik helduta, biak animatuta, eta astiro, baina beti posik eta hori beti emoteko gogoagaz. Ez da nik uste hori dela gauzarik handiena, pitike astiro, baina inoiz utxik egin barik. Horre, ikusi dugu Galdakao gogorakoen bideoan kantari, zeuek azbe ibiltzen zan eta beti ibiltzen zan kanturen bat beti egon guztoko hau edo, ez da gizein iziten zan edo... Ondino ez dugu spoiler bat egingo, baina bai, badago kantu bat, guk esaten gontzuna, Amama Kontxiren kantua. Ez dugu esango, ondino jendeak apurtxu bet igerten joan daiten. Nik dekot gaur beste gauza bat, Mirenen baimenagaz eta familikoen baimenagaz, nik Amama Kontxiri ADN froga bat egin neutzon. Karo, orain PCR eta probak egiten dira errez eta egunero. Baina, Antonio, badaukazu hor bideo bat Amama Kontxiren ADN-a nondik datorren eta seguruenik oso kutsakorra da berak daukan gaixotasuna. Hau bai, ez tala egon gurek idoietan, Bai, eta lehen guzin guztiek eta etorten ziren. Danakara, amama egon zan alez, danakara. Amaman gizona zan aldetzen zan?
Fermina eta Juan Benigno, hor da fotografia berriz berea. Juan Benigno zen musikerue? Bai, pandereterue. Bai, eta bakizu zer esausten andra bateke horre, non esango, ziuterletxitan. Bai, hon gintzizan egiten behar bat, akortan zara zu begogaz da zugez. Bueno, eta esauskun, bai, zuen aititen ikesetu neuen, bai, larrabetzure joaten zinen. Aitite eurreti panderoa joten da kantetan. Da zuetan ukatzeti posik, otzara handi betartute generoagaz, da posik. Hemen alegreanak zuek izen zarie. Korte derran bizizien. Gure amak korte derran jaio zan. Bai, hori kontoztenarek. Bai, aite izen, aitite. Aitite panderetero. Bai. Da, bueno, alegrentzie. Da zuek aitite zan... Ez que orduan egoten zan alegria. Bai. Edo zeinek akordioia, panderetea. Bai, musu gitarra. Fi, hartutela poltskora. Nala, danak ondo. Bueno, eskerrik asko dara Josiri, oparitxu hau ona ekarta gaitik. Eta bixe, ez dakit gaur kanturen bat edo beste ekarri deuskuzu, Bat, 2 eta 3, Jon. Denbore moten baduzku, eta... Bat, 2 eta 3 eta 23 behizingo dire. Bueno, Galdako kantariren aurpegi visible ez, baina izkutu da. Baina hemen dago sogetazak Galdako kantari eta espero daigun beste guztiok ere hain dira besti errezak ikasiko duzuzela eta letrak hor egongo direnez gugaz batera kantatuko duzue. Antonio, abestuko dugun lehenengo abestia bere abotxean entzungo dugu eta gero danok abestu. Bueno, itxauz ondoan, igual utziko zaitugu direktamente, baina eta zuen, eta guk hemen ez dugu ezer pintetan, Bueno, Josi Sierra eta baina eta Armentia, hapa zuek! Gorbeiako mendian, puntaren puntan, gurutze der bat dago. Handik Euskal Herria ikusten dugu ederrago. Zatoz miren, jarri hemen, zer dozu ikusten. Euskal Herri, abitxiki, mendi eta baserri. Haupa mendigo izalde, gazte! Gorbei mendira igon zaite, handik egingo dugu irrintzi, jupi! Aurrera mutilak, trialalara, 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 jupi! Bueno, esango duzu, zelako atrebentzia, ez da? Amama Kontxiren abestia aldatu egin dugu pititxuet. Asier, badugu ikusterik letraren proiektzioa? Bai, ez da, letra... horixe. Bueno, aldatu dugu zen gauzatxu bi dira. Berak esaten dau aurrera mutilak, eta guk esango dugu eta neskatilak, klaro, bestela, hau, aspaldiko abestia danez, ezeben kontue neuki bardintasun asuntue. Eta orduen hori da bat. Eta gero egingo duguna da, trialalara, bibiderra bestu, eta amaieran nik uste dut Kontxik entzun daien dagoen lekutik, esan duzu moduen, dagoen lekutik, eta berak bigarren abotsa edo hirugarrena egin daien, gugaz batera kantatuko dau. Beñatek emongo duzku sarrera, eta tono hause da. A ber, ja. Gorbeiako mendian, bai, kantariok, hor duzue. Gorbeiako mendian, puntaren puntan, gurutze der bat dago. Handik Euskal Herria ikusten dugu ederra. Errepikatzen dugu, Gorbeiako. Kontxik zeruan entzun daien gogorrago abestu behar duzu. Zatoz miren, ja. Zer dugu ikusten, Euskal Herri, abitxiki,
gora! Eta neskatilak trialalara. Eskerrik asko zuen animoen gaitik, eta, bueno, behar bada Kontxik entzun daun nik, baino betoz guk gehiago entzuten dugu hemendik instrumentuak zuen abotsak baino, baina. Antonio, guri argi gitxiago eta oneri apur bat gehiago. Osea, guri kendu apurtzu eta hortxe. Beste bi abesti daukaguz oso, bueno, goxoak, eta Kontxik asko maite zituenak, ezta? Kontxik danok dakizuen moduen eta gaur hemen gogoratzen gabizen moduen, euskaragaz lotuta egoan guztia barru-barruan sentitzen eban, eta oso gustora kantatzen eban, eta, bueno, eta ez hori bakarrik, azalpen guztiak emoten zituen. Nion, zuek jakingo dozue, abesti hau kantatzera goazen Euskal Herrian euskaraz, bai, horixe, Xabier Amorizaren bertso bat dela bere letrea, eta gero Nacho de Felipek 82an Oskorriren disko baterako musika jarri zion. Denok jakingo dugu, baina bada espadan hasieran beinatek emongo duzko hasiera, eta tono horretan eta erritmo honean, abestu daigun danok postasunez Euskal Herrian euskeraz abenduaren 3 nik uste dut abestia proposa dala, ezta? Ez tozu uste? Aupa binat, emon. Euskal Herrian lan eta bizi euskaraz eta bortara goaz. Bada garaian zabal bideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Bada garaian noiz baitezagun guda hori galdetu gira. Apa bainat. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe esaidazue nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Euskal Herri euskalduna, irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaitu. Euskal Herri litzake bere hizkuntza ere galtzen duena.
Ez aldakiz Euskal Bueno, Jonek parkatuko duzu, uste dut minutuetan ondo goazela, ezta? Izango dut itxaso Arrieta, noa esaten hemen bere biografiari buruz gauza asko, baina Jonek badakin ordan itxaso Arrietak, kantak ensaiatzen dauenean, esaten dau, amaieran esaldia borobiltzen badugu masa egiten da. Orduen orain kantatzera goaz, Salvadorren eriotzean, Xavier Leteren abesti bada, bertsoa eta musika bereak dira, bihar beteko dira justo 10 urte bera joan zala, eta abesti honetan Xabierrek abesten dautzo, berak galdu dauen lagun handi bati, eta pena handiz abesten dautzo, ezta? Salvador bertsolaria eta olerkaria, justo bat-batean eta, bueno, bat-bateko gaixotasun batekin hil egin zan, eta pena handia sortu zuen Xavier Leterengan. Nik esaten neutzen masa. Abesti hau badakizu amaieran ez da. Non nago zelarretan nure peleko hartzaina. Bueno, azkenengo esaldira heltzen garenean, astiro galduko dugu erritmoa, beñateri esango dutzugu geldoago joteko, eta guk arnaz osoa ondo barruraino hartuta, esaldi hori abestuko dugu, hori, masa, itxaso Arrietak esaten duen masa hori lortzeko. Nik gomendatzen dautzu gure baduzu, hori, tristura puntu bat emoteko, baina tristura potentea, ez da, indarra ematen duen horietariko bat, kasu honetan Kontxi eta Asun galdako kantari galdu dauen moduen, bakoitzak dugu gure familian, COVID-a gaitik dala edo beste arazo gaitik pertsonaren bat, lagun bat, gertuko persona bat tristura sortzen dauzkuna. Abesti honek lagunduko dauzku ataraten eta lagunduko dauzku danok batera min hori zikieran xamurtzen, ezta? Bainat, berba gehiegi egin dut eta tonoa orain dino ez dugu man. Astiro kantatuko dugu arnasa sakon hartuta.
itzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Eskerrik asko ba, uste dugu, Amama Kontxiri gustauko jakun moduan agurtu dogula kantuan aeka eta korrika eta berbalagunak aipatuta, bere memoria gogoratuta, eta zelan ez, kantuan eta irribarre batagaz. Eskerrik asko Josi eta Beñat. Herriko euskalgintzan gabiltzonok zorra genuen Kontxi Belandiarekin, eta gaur arantzatxo hori kentzen saiatu gara. Euskara besarkaden, musuen, irribarren eta hitz politen bitartez. Baina Kontxi omendu dugu, noski, herrian Euskara zipristintzen ebalako eta horrek egin ebalako oso emakume ezaguna izatea. Erreferente bat bilakatu zen Euskal zaletasunean, Euskal zaleontzat, eta horregaitik batu gaitu gaur Euskararen egunean, nos bestela. Baina omendu genitzaken, belaunaldi horretan edo ostekoetan, gure hizkuntzaren eta herriaren alde eskutuan lan egindaben beste hainbat ere. Bera omendu dugu gaur, baina doala gure aupadarik maitakorrena isilean gure hizkuntzaren alde lan egindaben herrikide guztiei. Baina Kontxiri dagokionez, gure dolumin eta besarkadarik maitakorrena helarazi gura diogu Galdakao Euskaldun osoaren izenean bere familiari. Zuen ama eta amama gure familiatzat genuen eta Euskaldunon ikono bat izateagatik omendu gura nahi izan dugu ekitaldi honetan. Amama Kontxik gauza asko erakutsi deuskuz. Gogoratzen dut, polita geldituko esan, baina volumen apur bat bajuagoan. En fin, gogoratzen dut, eta hemen publizitate kuinatxoa sartu behar dut, elkarte asko gagoz, binkekoak ere hortxe dagoz, eta gogoratzen dut, binkeren, orain dela 5 urte binkeren lehenengo elkarrizketa nagusia, euskarazko komunikabide bat egoan herrian, eta nori eginko geuntzan ba, lehenengo elkarrizketa nagusia eta berari egin geuntzan, eta gogoratzen dut hortxe titular jarri genduan, garai gogorrak, alaitasunari esker errezago eroaten dirala. Beraz, gauza asko erakutsi dauzkuz, hori adibidez. Erakutsi dauzku, Euskara modu goxoan behartu daitekela, besarkadak bihotza-bihotzagaz beroagoak dirala, eta bere Espainietako margoa norbere masailean, gure masailean eroatea, ahobizi txapa jantzita eroatea, baina askoz adierazgarriagoa dela. Orain, ez dugu horrelakorik gehiago jasoko. Baina segiko dugu Galdakao eta Euskal Herri Euskaldun baten alde lanean. Modu goxoan, positiboan, eta irribarretxu. Amama Kontxi gurako leuken moduan. Eskerrik asko gaur Torrezabalera gerturatu zareten guztioi, eta ekitaldia sarearen bitartez ere jarraitzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko nola ez, bertara zuen berotasuna ematera etorri zareten guztioi, ezarete gutxi, elkarte asko zaudetelako hemen, eta udalari, bai herritar askori, hau guztia sustatzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Asier eta Berbalaguni egindako lan guztiagaitik. Herritik sortutako ekitaldia izan da, baina gogoratu Joana eta gogoratu Galdako osoa, Kontxiri egindakioken omenaldirik onena? Euskaraz aritzea dela. Eskerrik asko. Gure partetik besterik ez, eskerrik asko, gora Euskara, segi Euskaraz eta iluntze derra pasa. Agur!